Mugarik gabeko euskara, ofizialtasuna. 21 mendera hizkuntza bizi gisa iritsi izanagatik, euskarak ez du etorkizuna ziurtatua. Heriopatuaren zulo beltzetik ateratzea lortu dugu euskaltzaleok azken hamarkadetan egindako ahalegin itzelari esker. 100 urtetako atzerakadaren ondoren, euskarak argi printzak ikus ditzake berriz ere. Hala ere, badira indarrak eta ez tikiak, euskara zulo beltzera itxularazi nahi dutenak. Etorkizuna ukatzen diotenak. Horrela, Lapurdi, Benafarroa eta Siberuan euskararen desagertze prozesua oraindik ez dugu etetea lortu. Euskara eta euskaraz bizi ahal izatea kinkan jarraitzen du. Euskaldunok egunero pairatzen ditugu bigarren mailako hiztun izatearen ondorioak. Euskararen transmisioa belaunaldi berriei ez dago ziurtatua. Milaka dira gutxieneko euskara ezagutza gabe ere derrigorrezko hezkuntzaldia bukatzen duten ikasleak. Euskararen ezagutza ahalik eta gehien mugatzeko ahalegin etengabe horren azken kate begia, zehazkari irakasle euskaldun gehiago hartzeko une honetan ezartzen zaion oztopoa da. Gaurkoan ere, irmoki salatu nahi dugu oztopo hori, era berean gaur daguna ondarre horren transmisioa jaso ez dugun helduok eskubide hori praktikara eramateko ordaintzen jarraitu behar izaten duguna. Administrazioan ere, euskararen erabilera hutsaren hurrengoa da. Are okerragoa, euskaldunon hizkuntza eskubideen aurkari diren politikari askok legearen muga zehaztuak behin eta berriz baliatzen dituzte euskarari ateak ixteko. Horren adibidea dugu euskara ofiziala izendatzeko Ustaritzek hartutako erabakia, Frantziar estatuak ezeztatu izana edo hautetsiek udalbatzarretan euskara hutsez hitz egiteko duten debekua. Eta horrela, esparruz esparru, zapalkuntza sistematikoaren neurriak etengabe aipa genitzake. Aurrera bide lotsati batzuk eskuratzen lortu dugun arren, euskarak eta euskaldunok zapalduak eta sokoratuak izaten jarraitzen dugu gure herrian. Euskaldunon hizkuntza eskubideak bigarren mailakoak dira, erdal-hiztunen hizkuntza eskubidekiko menpekotasunean. Hiztun komunitate gizare desegituratu gaituzte. Lur eremu eta funtzio guztietan derrigorrezkoak erdarak dira. Euskara hautaskotasunetik harago nekez doan bitartean. Aipatu aurrera bide lotsatien artean, uda hasieran Euskal Elkargoak euskarari egin zuen aitortza ofiziala kokatu behar dugu. Guztiz simbolikoa den aitortza. Inolako betekizunik ezartzen ez duena eta guztiz ez nahikoa dena EHren ustez. Euskaltzaleon urtetako eskaerak eta borrokak neutralizatzea helburu duen itzioko dialektikoa dela iruditzen zaigu. Ez baita ofizialtasuna izendapen erreala, eta beraz ez duelako balio gure hizkuntza eskubideak bermatzeko. Beste era batean adierazita, euskarak ofiziala izan gabe jarraitzen du. Simbolikoa ez dena, guztiz erreala dena, euskaldunon hizkuntza eskubideen urraketa sistematiko eta iraunkorra da. Onarpen hutsal horrek aldatuko ez duen zapalkuntza estrukturala. Frantziar estatuaren agintari gorenek argi eta garbi adierazi dute ez daudela prest Frantziaren menpeko berezko hizkuntzei izaera ofiziala aitortzeko. Beraz, bide horretatik Frantziar zein Espainiar estatuen aldetik euskaldunontzat eta euskararen etorkizunarentzat aterabiderik etorriko zaigunaren esperantza errealitatearekin erkatzeko garaia da. Euskaraz bizi nahi dugun herritarrok ez dugu etorkizunik Frantziar zein Espainiar estatuaren menpean. Baina euskaldunok ez daude errealitate hori onartzeko prest. Euskarari etorkizun oparoa emateko eta euskaraz normaltasunez bizitzeko erabaki irmoa hartu dugu euskaldunok.
Euskal Herri, Euskaldunean bizitzeko erabakia berretsia dugu Euskaldunok. Hori erdiesteko Euskararen berreskurapen prozesuan jauzi egiteko beharra dugu. Lege onarpen egokia indarrean jarri behar dugu. Euskal Herritarron hizkuntza eskubideak bermatzeko eta berreskurapen prozesuari babes juridikoa emateko. Euskara ofiziala berezko hizkuntza lehentasunezkoa eta ezagutu beharrekoa izendatzetik hasita. Euskararen ezagutza unibertsalizatu behar dugu. Belaunaldi berri osoki Euskararen transmisioa ziurtatzetik hasita. Euskal Herria berreuskalduntzeko plan estrategiko nazionala indarrean jarri behar da. Eremuz eremu Euskararen ezagutza eta erabilera orokortzeko. Alta, zalantzarik ez dugu, hau guztia ezinezkoa izango dela Frantziar eta Espainiar estatuen menpean. Beraz, burujabetza osoaren beharra nabarmena da. Burujabetza zein nolako hizkuntza politika garatu nahi dugun erabaki eta indarrean jarri ahal izateko. Burujabetza hizkuntza eskubideak bermatu ahal izateko. Burujabetza inolako mugarik gabe euskaraz bizi ahal izateko. Burujabetza Euskal Herrian berreuskalduntzea azkartu eta bururaino eraman ahal izateko. Burujabetza kolektiboa herri gisa eta burujabetza individuala euskaldun aktibo gisa. Hori eskuratzeko ezinbestekoa da euskaltzaleon grina eta ekimena. Salaketa eta mobilizazioa inoiz baino beharrezkoa baita. Euskararen borroka herriz-herri eta auzoz-auzo biderkatzea ezinbestekoa da, eta horretarako deia egiten die EH-ek euskaltzaleari. Desobedientzia ariketa erraldoia egiteko unea dugu. Urte amaierako Euskararian erakutsiko dugun euskaraz bizitzeko determinazioa, euskararen ofizialtasun errealaren eta normalizazio prozesuan jauzi egiteko borroka iraunkorrean bilakatzera dei egiten diegu euskaltzaleari. Norabide horretan, gonbidapen egiten diegu euskaltzale guztieri, datorren urriaren 6an, goizeko 11etan, Baionako Herriko Etxearen aurrean mugarik gabeko euskara ofizialtasuna, aldarriarekin egingo dugun mobilizazioan parte har dezaten.